Euskara praktikatzeko aukera eskaintzen du Etakitxok Berbetan izeneko mintza praktika programaren bidez. Giro natural eta informalean biltzen dira astean behin ordu betez. Gu gara Gurasoak Berbetan taldekoak, eta Gurasoak Berbetan da pixkat euskara praktikatzeko era ludiko baten, eskolatik urtetzen dianean umiak, parkera joaten baldin bagara edo kafetxo bat hartzen, euskara praktikatzeko momentu bat. Eta orduan, programa bada, eta gu apuntatu ginen programa horretara, pixkat euskara sustatzeko, eta gure artean bebai, holan, itxen dugu auto bat, eta kontzientzia hau itxen gara, eta ordan euskeraz kontzientzia hauta gauz, euskera gaiza praktikatzeko gure artean, eta ikusteko umiak beraien gurasoa bebai, beraien artean euskeraz hitz egiten dutela. Eta ez da bakarrik eskola eremuan edo erabiltzen da zehoz, ez? Nik konturatu naiz, nik hitz egiten ban umeekin txikitatik euskeraz, baina konturatu nintzen, gero etxetik irten, eta azkenean ez zen ura euskaraz hitz egiten, eta nahi nuen, Emagoiak esan duen bezala, umiak ere igertzea, beraien gurasoak esfortzu egiten zutela euskaraz mintzatzeko, eta euskaraz praktikatzeko, eta euskaraz hitz egiteko, eta beraiek ere ohitura hori hartzeko. Gainera, Etakito antolatu dute gauza pilo bat, ostiralian, tailerak, irterak, eskulanak umiekin, denak euskeraz, ondo pasatzeko. Online bidezko topaketak ere posible dira hemen. Kaixo taldetxo, zer modu zaudete? Ni hemen ondo, baina gutxi gora bera. Ikusten duzue, ze erreza da euskeraz mintza egin eta praktikatu. Guk astero behin hemen elkartzen gara, taldetxo txiki bat gara, eta oso ondo pasatzen dugu, kafetxo bat hartu, eta gure artean hizketan egoten gara, eta, animatu, etorri, taldetxo txikiak handiak denetik daude, eta animatu, etorri euskeraz mintza egitera. Etorri eta euskaraz mintzatu, eta elkarrekin euskaraz gozatu. Animatu eta izena eman!